Libre utzi dituzte Hendaian, atzo goizean migratzaileak modu antolatuan lagundu izana egotzita atxilotutako 7 herritarrak. Hala ere, Baionako auzitegian deklaratu beharko dute datorren urtarrilaren 28an. Eguerdian, Mozal legea beste araudi berri batengatik ordezkatzeko akordio batetara iritsi dira EH Bildu eta Espainiako Gobernua Madrilen. Mertxe Izpurua eta Jon Iñarrituk gaur goizean Kongresuan eginiko agerraldian azaldu dituzte adostutako aldaketak. Mozal legearekin amaitzeko zintzilik zeuden 4 artikuluen inguruko akordioa hitzartu dugu Gobernuarekin. Hain justu errespetatu faltak, desobedientzia, gomazko pilotak eta mugan eginiko kanporaketak. Modu honetara, Mozal legearen neurri kaltegarri guztiekin amaituko da eta guzti hori egungo legea ordezkatuko duen lege berri batean jasoko da. Ildo horretan, herritarren askatasun eta segurtasunari buruzko lege organikoak joan den legealdiko tramitazioan lortutako akordio eta aurrerapen guztiak bere egingo ditu, eta horrez gain gaur aurkeztuko ditugun 4 gaiak ere txertatuko dira lege berrian. Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegiak ukatu egin du UGT sindikatuak Eusko Trenen egonkortze prozesuan eskatutako hizkuntza gaitasunen inguruko helegitea. Eskatutako euskara maila itun kolektiboan islatuta egonik, ezin dela horren aurka egin jakinarazi du auzitegiak. Eguerdion guztioi. Ordubiak eta bidiren honetan emango diogu hasiera gaurko albistegiari. Mozal legea beste araudi berri batengatik ordezkatzeko akordio bat lortu dute EH Bilduk eta Espainiako Gobernuak. Halaxe jakinarazi dute Madrilen koalizio subiranistako bozeramaile diren Mertxe Izpurua eta Jon Iñarrituk gaur goizean prentsaurrean eginiko agerraldian. Akordioaren arabera, gomazko pilotak erabiltzeari utziko dio poliziak eta errespetu faltagatik ezarritako zigorrak irainkaritzeagatik, hau da, objektibogarriak izan beharko dira. Besteak beste. Mozal legearen deuseztapenaren alde dauden gainerako alderdiei helarazi die jada EH Bilduk akordioa islatzen duen dokumentua, guztiek batera sinatuko dutelakoan. Mozal legearekin amaitzeko zintzilik zeuden 4 artikuluen inguruko akordioa hitzartu dugu Gobernuarekin. Hain justu errespetatu faltak, desobedientzia, gomazko pilotak eta mugan eginiko kanporaketak. Modu honetara, Mozal legearen neurri kaltegarri guztiekin amaituko da eta guzti hori egungo legea ordezkatuko duen lege berri batean jasoko da. Akordio honekin, beraz, orain arte zegoen blokeoa haustea, adosteke zeuden elementu kaltegarrienak ezabatzea eta Mozal legearen amaiera errealitate bilakatzea lortu dugu. Gomazko piloten erabilerarekin amaitzea lortu dugu. Balio eta garrantzia handia duen zerbait da gure herrian, neurri hau gomazko piloten ordez hain kaltegarriak ez diren materialak erabiliko dira aurrerantzean. Euskal gizarteak arlo honetan azken urteotan egindako aldarrikapen nagusietako bat da. Hau eta horrela betetzen dugu horrela aldarrikapen hau. Testua talde guztien eskuetan dago jada, eta uste dugu gehiengoak jarrera baikorra duela tramitazioa aurrera eramateko. Gure asmoa, gure nahia aldatu daitela, legea aldatu daitela. Bilatu egin behar dugu oreka bat, eta oreka nik uste dut legearen edo proposamenaren hainbat artikulutan lortzen dela. Beste honetan, buelta bat egon beharko dautzogu ideiari. Erabakitzeko eskubidea aitortzearen aldeko eskaera luzatu zuten atzo Bizkaiko Batzar Nagusiek. Gipuzkoako organu berean pasaden astean onartutako mozio bera plazaratu eta onartu zuten EAJ eta EH Bilduk. Duguna, ganbara honetan eskatuko dena da, dagoeneko indarrean estatutuaren garapen osoa, estatutuari kendu zaizkion eskuduntzak eta gaitasunak berreskuratzea, eskuduntza gehiago edukiko dituen estatutu berri bat izatea, nazio aitortza Euskal Herriarentzat, erabakitzeko eskubidaren aldarrikapena eta estatuarekiko aldebikotasunean oinarritutako harreman berri bat ezartzea. Potentea da, adierazpen hau,
Ambiguetaterik gabekoa eta enplazamendu oso argia da. Espainiako Audientzia Nazionalak artxibatu egin du Miguel Ángel Blancoren hilketa dela eta Marisol Iparragirreri irekitako auzia. Epaitegi honen arabera, gertakariak preskribatuta daude eta beraz ezin dira auziperatu. 1987an bahitu eta erail zuenetak Blanco Ermuako Alderdi Popularreko zinegotzi izena. Comando de ETA le mantuvo cautivo y trató de chantajear al gobierno. Ipar Euskal Herrian, aske utzi dituzte jendarmeek atzo Hendaian atxilotutako 7 lagunak. Migratzaileei modu antolatuan lagundu izana egotzi zaie, azkeneko korrikan Santiago Zubia haiekin gurutzatu izanagatik. Hala ere, Baionako auzitegian deklaratu beharko dute 2025ko urtarrilaren 28an. Pertsonen zirkulazio askea oinarrizko eskubidearen errespetua berresten eta exigitzen dugu. Militanteen jazarpen polizial eta judiziala geldiaraztea eskatzen dugu. Estatu hutsegite baten faltak arintzen baitituzte. Elkartasun hori ez da delitua. Utz diezaiogun harrera herria egunez egun eraikitzen dutena kriminalizatzeari. Libre utzi dituzte ere Merieneko aferagatik atxilotutako 3 herritarrak. Apirilean, Kanboko Herriko Kontseiluan jazotako gertakariengatik giltzaperatu zituzten. Datorren otsailean gauzatuko da honen epaiketa. Kanboko afera aipatzen dugu. Bortizkeriak gu jaso egiten dugu, laborantxak jaso egiten du, lujak kentzen dazkotelarik estakuru faltsu batzuekin laborariak. Eskolegian bortizkeria jaso egiten du, etxeta lotizamendia badu arboran, 27 auzi baditu irabaziak lotzaindiak, hogere bada hautetxizuniten konplizitatea, eta neok ez du jauze gaiten, ez da bortizkeria hori. Sinoat argitia gira, bada 6 hilabete pasatu dela hori herriko etxean. Erten dute izan dela bortizkeria ez da egia. Hauzapezak bazakin arrasuntza laborari horiek giren zirela, eta ez du deus egin, ez dakit zer diren horien egiteko manerak ez dut ulertzen. Segur da hor margienaren auziaren deia goitatzen dugula. Segur da gaia minbela dela bai Kanbon eta bai eskualegian. Harritzekoa da. Euskotrenen egonkortze prozesuan ezarritako hizkuntza eskakizunak bere horretan jarraituko dute. Halaxe jakinarazi du Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegiak UGT sindikatuak aurkeztutako helegitea ukatu ostean. Informazio gehiago dauka Xabi Alok.
Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak atzera bota du UGT sindikatuak Euskotreneko egonkortze prozesuaren baitan euskara eskakizunari jarritako helegitea, izan ere auzitegiak negoziazio kolektiboetan ontzat emandako irizpideak epaitegietan inpugnatzea egozten dio UGT sindikatuari eta ebatzi du ez duela demanda jartzeko zilegitasunik. UGT sindikatuak Euskotreneko hizkuntza eskakizunen kontra jarritako helegitea ukatu du Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak. Hala jakinarazi du elak oharbidez, izan ere auzitegiak ebatzi du hizkuntza eskakizun horiek itun kolektiboan jasota daudela eta beraz ezin dela horien aurka egin. Beste modu batean esan da, enpresak legea behar bezala aplikatu du. Halaber epaiak dio UGTek hitzarmenaren sinatzaile ere badela, baita Euskara Batzordeko partaidere, ondorioz, negoziazio kolektiboan ontzat emandako irizpideak epaitegietan inpugnatzea egozten dio, hortaz, ez du demanda aurkezteko zilegitasunik. UGTren euskalaren eta gaztelaniaren ezagutzak parekatzearen aurkako obsesioak sindikatuak defendatutako aurreko posizioekin kontraesanak sortu dituela dioelak eta gaineratu agerian utzi duela sindikatuaren involuzioa. Euskotreneko hitzarmen kolektiboaren 50. artikuluak zehazten dituela lanpostu bakoitzarako hizkuntza eskakizunak gogoratu du sindikatuak eta horren arabera eskatu du euskarazko B2 maila Euskotrenek hautaketa probetan. Euskarak bizi duen egoera kontuan hartuta, ELA sindikatuak negoziazio kolektiboaren balioa azpimarratu nahi izan du, hori delako euskara eta euskaldunon eskubideak bermatzeko tresna, eta zentzu berean, negoziazio kolektiboa indartu eta euskara planak bultzatzen jarraituko du, gehien bat sektore publikoan. Labek bere aldetik positiboki baloratu du Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiaren epaia, baina ez duela euskararen aurkako oldarraldiaren norabidea aldatuko dio. Kontuan izan behar dugu, oldarraldi judizialean kokatu diren orain arteko beste epaiak ez bezala, oraingo epai hau ez dela sartzen hizkuntza eskakizunen zilegitasunaren aferan. Ez administrazioaren euskalduntzean nolako izan beharko lukeen ebazten. Ez du horren aldeko iritzirik ematen. Ondorioz, epai honek ez du oldarraldiaren norabidea aldatuko. Euskararen aurka etorriko diren balizko epai berriei aurre egin eta normalizazio osoa erdiesteko neurri juridikoak hartzera dei egin du LAB sindikatuak. Euskararekin loturiko ekinbideekin jarraiki, Gasteiz Euskararen Hiria ekimenak euskal hizkuntzaren inguruko jai eta partaidetza topagunea eskaineko du 12 orduz jarraian Arabako hiriburuan, hiriko hainbat elkarte eta gizarte eragileren eskutik. Aniztasuna, euskara eta jaia uztartu nahi ditu, plazak eta hitzak kolorean hitzak lelopean. Zergatik egin dugu hau, pixkat ere euskaraz osatzeko arnasguneak eta uneak sortzeko hemen Gasteizeko erdigunean. Eta, tartez berdinak izango ditugu egunean zehar, alde batetik goizeko tartea familien tartea izango da, ez gaztetxoena, familiena, tailerrak eta bar izango ditugu hemen plazan. Gero eguerdian bertsozale elkartetik bertso saio bat izango dugu, antzerkiak, bakarrizketak, eta amaitzeko pasadenaren kontzertu bat eta anekdotasen kontzertu bat. Atzo izendatu zuten errenteria gune tentsionatu etxebizitza arloan. Euskal Autonomia Erkidegoko halako lehen udalerria bihurtu da. Izendapen honi esker, hainbat neurri hartu ahalko dituzte instituzioek alokairuen prezioari dagokionez besteak beste. Errenteria gune tentsionatu izendatu dute aurreneko udalerria da Euskal Herrian. Asteartean sinatu zuen Denis Itxaso Jaurlaritzako etxebizitza eta hiri agenda sailburuak eremu tentsionatu izendapenaren deklarazioa. Eta orain Espainiako etxebizitza ministerioak aldizkari ofizialean argitaratzea falta da legeak aurreikusitako neurriak indarrean sar daitezen. Hori bera abendurako argitaratzea espero da. Zona tentsionatu izendatzea ez da jarrera edo keinu huts bat. Konpromeso eta erantzunkizun bat da,
etxebizitzaren merkatua tentsionatzeko arazo handi bat duela onartzea baitakar udalerriarentzat. Jaurlaritzaren arabera tentsio handiko eremu izendatzeko bi irizpidetako bat bete behar dute udalerriek. Alokairuen prezio 1,7 baino gehiago igotzen bada, edota alokairuaren eta etxeko oinarrizko horniduren gastua etxeko diru sarreren 1,30 baino handiagoa bada. Bada errenteriak biak betetzen ditu. Etxe bizitzen esparruan larrialdi egoeran dago, etxe bizitza hornidura ez da nahikoa. Arrisku hori areagotzeko baldintzak ditugula eta gainera hori horrela dela etxe bizitza hutsen parkea oso txikia izanik, ez? Hartuko diren neurriek bereziki alokairuen prezioen neurrigabeko hazkundari muga jartza ahalbidetuko du. Horretarako 3 urteko plangintza adostu dute. Aurten tentsio handiko eremuetako jabeek 3 baino ezin dute igo alokairuaren prezioa eta datorren urteko indizeak KPI-aren azpitik egon behar du. Oro har neurriak indarrean jartzean prezioa mugatuko dituzte referentziazko prezioen baitan urtebeteko ezoiko 3 luzapen ezarriko dituzte amaitzen diren kontratuetarako eta 5 etxe bizitza edo gehiago dituztenentzat muga indartua finkatuko dituzte. Errenteria da eremu tentsionatuaren izendapena eskuratu duen lehena, baina Jaurlaritzatik da abian dituzte Zumaiako, Galdakaoko eta Lasarte-Oriako prozesuak. Ota Egialkateak esan Donostialdeko metropoli inguruan gehiago izan beharko luketela bide horrekin bat egiten duten herriak. Izan ere Donostian dagoen presioak eragina du inguruko udalerrietan. Etxebizitzarena erronka partekatua delako, elkarren menpeko garelako, etxebizitzari dagokionez, eta politika publiko koordinatuak eta lerrokatuak behar dute izan eraginkorrak izango bagera. Denis Itsasok esan du Donostiak eta Irunek urrian egin asmo dutela eskari ofiziala, eta Bilbok eta Gastizek ere eskari egiteko asmoa erakutsi diotela Jaurlaritzari. EHUk genero indarkeriaren aurkako espedientea ireki dio sare sozialetan hitz matxista, homofobo eta faxistak plazaratu zituen irakasleari. Zuzenbideko fakultateko langile da berau, eta azken egunotan protesta ugari egin dituzte irakasleak klaseak emateari behin betiko utz dezan. Ohar baten bidez, ikasleek EHUren ekintzek hipokresia islatzen dutela adierazi dute, eta ekintzok ikasleen presioaren ondorio direla baieztatu dute. Publikoan orain arte ezarritako deskontuak alde batera utzi ditzake Espainiako gobernuak Hego Euskal Herrian. Azken 2 urteetan inflazioari aurre egiteko neurrietako bat da berau eta bonoak eta bidaietan deskontu zuzenak ezartzen ditu. Atzo, Oskar Puente Espainiako garraio ministroa baliabide hau ezabatzaren aldeko agertu zen. Hala ere, oraindik ez da behin betiko erabakirik ezagutzera eman. Open Bilbao ekitaldiaren aurkezpena gauzatu da gaur goizean Bilboko udaletxean. Bertan izan da Xabi Alo. Bilboko udaletxeak ateak zabaldu ditu gaur Open jaialdiaren baitan eta Aburto alkateak hainbat gela erakutsi ditu, tartean Arabiar aretoa edota osoko bilkuren aretoa. Open jaialdiaren 8. edizioa ospatzen ari dira Bilbon, arkitekturaren jaialdia lelopean. Eta hilaren 6 arte Bilboko 72 eraikin bizitatu ahalko dira. Hauxe da neure eguneroko tokie, lekua, lan eitzeko, neure zinegotziekin eta funtzionarioekin, zerbitzuak prestatzeko, hiriaren zerbitzuan eta hiritarron zerbitzuan egoteko. Baina nik uste dut baita ere eraikina oso berezia dela, oso polita esango nuke, eta nahi dugu bilbotarroi aukera ematea eraikin honen barruan egoteko eta eraikina disfrutatzeko. Beste modu batean baita ere, ze gaur nahi dugu azpimarratu eraikin honek daukan ikuspuntu kulturala edo arkitektonikoa. Eta uste dut Open Bilbao programagaz daukagun izugarrizko aukera daukagula eraikina disfrutatzeko. Emakume bati erditzegunean azterketa eginarazi izana salatu zuen atzo LAB sindikatuak agerraldi batean. Kasua Euskal Autonomia Erkidegoko Arartekoari helaraziko dio, zuzeneko diskriminazioa suposatzen duelakoan. Erditze egunean egonkortze prozesu baten azterketa egitera behartu zioten emakumearen kasu helarazi dio LAB sindikatuak Arartekoari, zuzeneko diskriminazio kasu batengatik kexa helarazi dio herriaren defendatzaileari,
Izan ere sindikatuak jakinarazi duenez, emakumea Basauriko Etxe Maitia udal egoitzako erizaintzako laguntzaile lanposturako azterketara aurkeztu zen. Emakumeak 2 aldiz jakinarazi zion azterketaren epaimahaiari haurdunaldiaren egoera eta irailaren 10ean azterketarako 2 egun falta zirela epaimahaia bildu egin zen eta erantzun zion azterketa eta erditzea aldi berean egiten baziren, epaimahaia ospitalera joan ahal izango zela, proba gainerako hautagaien ordutegi berean egiteko. Sindikatuak adierazi du epaimahaiak aukera bakarra eskaini ziola. Proba ospitalean egitea, azterketaren ordua aldatuta. Horren aurrean eta proba modu duinean egin ahal izateko alternatibarik ematen ez ziotela ikusita, hautagaiak ez aurkeztea erabaki zuen. Sindikatuaren ustez, egoera hori zuzeneko diskriminazioaren kasu argia da, izan ere erdituko zaren egun berean azterketa bat eginaraztea sexualekin zerikusi zuzena duten arrazoiengatik diskriminatzeko neurria da. Hala nola, haurdunaldiagatik edo amatasunagatik gizonen eta emakumeen arteko berdintasunari buruzko dekretuak jasotzen duen bezala. Nazioartean, Israelek beste gau batez bombardatu du Beirut erdigunea. Libanoko hiriburuko erasoez gain, herrialde hegoaldeko lurrezko inbasioa ere aurrera doa. Estatu sionistak, gerra eskualdeko beste puntu batzuetara hedatzearen mehatxua ere plazaratu du. Venezuelako hauteskundetako hainbat akta ezagutzera eman ditu Carter Zentroak. Latinoamerikako herrialdeko bozketa egunean behatzaile gisa egon ziren erakunde honetako hainbat ordezkari. Plazaratutako datuen arabera, Edmundo González aukeratu duzuten presidente herritarrek 35 puntuko aldearekin. Nicolás Maduro presidenteak jakinarazi du jada ez dituela Carter Zentroak islatutako datuak kontuan hartuko. Aste honetan, Borla musika taldearen Kordoba bidea disko berria aurkeztuko digu Koldo Otamendik musika zuzenean programan. Aste honetako musika zuzenean telebista saioan Borla taldea ezagutuko dugu, berriki atera duten Kordoba bide izeneko diskoan murgilduz. Borla taldea talde berria da, 2023 urtean emate dituzte lehen pausoak, eta dagoeneko maketa bat eta disko bat kaleratu dituzte. Izan ere, taldeko kideek beste musika egitasmoetan hartu dute parte, eta bide horretan Thatcher, Blessures edo Komisan bezalako taldeetan aritu izan dira eta aritzen dira taldekideak. Horrek, kantuak emateko errestasuna eman zien musikariei, eta azkar batean egin zituzten lehen kantuak. Oraindik ere, kantu zerrenda osatu gabe zutenean lehen kontzertu egiteko proposamena jasotzen dute, eta bide horretan talbaratzen da banda ordu erdiko errepertorioarekin. Lehen demoarekin kontzertuak egiten hasi ziren. Lehenik Nafarroan, gerora Euskal Herri osora, eta bidean disko berria prestatzen aritu ziren. Maketako kantuak bildu eta 2 kantu gehiago gehitu sortzen da Kordoba bidea izeneko lan hau. Borla taldea 3 moduan talbaratzen da. Gitarretan eta azpiahotsetan Ander, ahots nagusian eta basuan Martin, eta baterian Timeo. Musikalki pop eta rock giroetara bideratzen dituzte euren doinuak. Kantuak melodi asko dute, gozoak dira eta era berean indartsuak. Musika tresna bakoitzak badu bero protagonismoa Borla taldearen kantuetan. 3 musikari izaki instrumento bakoitzak bere garrantzia du. Gitarrak polita dira, ostariak, bajuak erabatekoak eta era berean melodikoak, eta bateriak kolpe zehatzak ematen ditu, beti ere kantuaren alde.
Izan ere, ahotsak dira taldearen beste ezaugarri bat. Martinek abeste ditu kantu gehienak, eta hor Anderren laguntza izaten du azpi ahotsetan. Izan ere, azpi ahotsek ere garrantzia handia dute kantuetan. Borlaren debuteko izan zena kasete formatoan argitaratu zen. Lehen iraupe luzekoa berriz, bidilo formato ederrean. Bi diskoak sarean barna eskuratu daitezke, esaterako Borla taldearen Instagram sarean. Duela urtebete eskaini zuen taldeak bere lehen zuzenekoa, eta dagoeneko 20 kontzertutik gora eskaini dituzte. Gehienak Euskal Herrian, eta era berean Frantzian eta Bretainian bira txiki bat egiteko aukera izan dute kantu berriak aurkezten. Kordoba bidea diskoa ezagutzeko Entsegu lokalean egin genuen hitzordua taldearekin. Bertan luze eta zabal aritu ginen talderen bizitzaz eta disko berrian murgiltzeko aukera izan genuen. Esan bezala, Borla taldea izango da musika zuzenean telebista saioko aste honetako talde protagonista. Gaur, gabeko 10:00, hemen 11 telebistan eta sarean nahieran. Segurtasun neurriak areagotu dituzte Donostian eta Bilbon gaur gaueko futbol partidak direla eta. Realak eta Atletikek Anderlecht eta AZ Alkmaarren aurka jokatuko dute urrenez urren. Blindatu dituzte Reale Arena eta San Mames estadioen inguruko kaleak. Ertzaintzak segurtasun neurri zorrotza jarri ditu Bilbon eta Donostian. Bi hiriburuetan futbol partida bana jokatuko dira eta ultren arteko liskar bortitzak saihestu nahi dituzte. Bi futbol zelaien inguruetan handituko dute kontrola batez ere. Donostian Belgikako taldeko 300 ultra inguru espero dira. Hiriburuan izan bitartean ertzaintzaren eta udaltzainen kontrolpean izango dira. Alderdi ederren batuko dira arratsaldean eta Anoetarako bidea hartuko dute. Neurri zorrotzenak Anoeta inguruko Amaraberri auzoan ezarri dituzte. Trafiko mozketak iragarri dira, inguru horretako eskolak lehenago itxiko dituzte, aurrek lehenago bukatuko dituzte klaseak, Ernest Lluch kulturretxeak ez ditu ateak irekiko eta kirol azpiegiturei ez irekitzeko gomendioa plazaratu diete. Auzotar batzuk ez daude ados neurriokin. Donostiaz gain Bilbon ere neurria zorroztu dituzte, San Mames inguruan eta Alde Zaharrean batez ere. Herbeeretako 43 ultra espero dira. Oriala Atletiken partiderako ertzen kopura 3 iztea erabaki dute. 300 agente izango dira bertan. Izan ere ultra hauek aurretik ere liskarra sortu izan dituzte. Esate baterako 2023ko konferentzia ligako finalerdietan. Dena dela 2015ean ere Bilbon izan ziren baina orduan etzen liskarrik egon. Gure aldetik, onarte gaurko albistegia. Gogora ezazue, 11aren webgunea eta sare sozialak ere eskuragai dituzuela informazioa zabaldu nahi izan ezkero. Ondo izan eta bihar arte.